garbuktu betaurrekoak, amona! Hola, ke hai? Norbait alda hor? Hola. Ipuña batakizu buruzbe erbat da, baina bertzi ona heavyagoa da. Oia! Juan Carlos ematek! Nola esan diazu? Bu! Booktuber! Oida! Irakurtzei dutan liburuak erakusteatik, eta nire iritzia emateagatik, ba booktuber omen naiz. Ke moderno, txiko! Esan diaten ez, Euskal Autonomia Erkidegoko lehenengo booktuber lehiak eta ingo da. Booktuber boom! Izan omen du, booktuber boom! Lehenengo zarikia, GoPro bat. GoPro? Bueno, pues hoy inbardala, libro irakurri, komentatu, bidali bideoa, eta hoxe bestik ez, aio mahoz!